Bueno, gure hemen barruan, hori zailua eta urkuiu lehendakaria bilduko dira, garapen iraunkorra aldarrikatzen. Paradoxikoa da, hain zuzen ere, makor espigituretan eta adreiloan, oinarritutako askunde mugagabearen ereduaren bultzatzaia, orain garapen iraunkorra aldarrikatzea, ez? Inungo rentagarritasun soziala eduki ez duten, makor espigitura bultzatu dutenek, adibidez Zutazu, adibidez Boroa, adibidez Abio Handiko Trena, justu horiek aldarrikatza horren garapen iraunkorra. Hori izan bai da, PNV-ren eredua, alde batetik, diru publikoa bideratu inungo errentagarritasun soziala eduki ez duten proiektuentzako eta gainera ingurumena suntsituz. Euskal Herria Bildutik uste dugu badera momentu aldarrikatzeko beste eredu bat, eredu aldaketa bat, gizarte eskubideak errespetatzen eta indartzen duen eredua, langileen eskubideak errespetatzen duen eredu bat, eta noski ingurumena errespetatzen duen eredua. Hain justu, Abia Handiko Trenaren kontratua, ez? Abia Handiko Trena irudikatzen dago oso ondo, bat ere jasangarria ez dan eredua, ez? Alde batetik, diru publiko pilo bat, porlaren azpian, lurperatzen dagoena, dagoelako, eta diru hori ez delako bideratzen oinarrizko zerbitzutara, eta gainera ingurumena suntsituz. Ez beraz, bada momentua aldarrikapen hori egiteko, eta Urkullu jaunari esateko, batera momentua beste eredu benetan iraunkorra ezartzeko, eta makroespigiturak, hainbat diru publikoa lurperatzen dute makroespigiturak ezabatzeko.